Bale, ba, ziko gara. Arratsaldeon eta ongietorri eragiteko jantzen zikloaren bigarren zaiora. Geu eta Lazarraga elkarteek, Adea aldizkariak eta Arabagara topagunea federazioak, elkarlanean antolatu dute ziklo hau, baina Gasteizko udalaren eta Laboral Kutxaren babesletza ere izan dugu. Beraz, oraintxe aipatutakoei, zein gerturatu zaeten guztioi, ba, mi esker hau posible egiteatik. Gogoratuko duzuenez, pasaren hilabetean, Peio Jauregi izan genuen gurean, Aldaitz ikerketa eta ulerrizketa metodologiaren berri ematen. Datozen bi hilabeteotan beste bi saio izango ditugu. Batetik, aktibaziorako gakoak eta bestetik, Arabako esperientzia komunitario batzuk ezagutuko ditugu. Gaurkoan ordea, berrindartu eta jauzi txostenari buruz arituko gara. 2013 urtearen hasieran soziolinguistikaren arloan aditu eta arituak diren eta euskaltzaren mugimendutik gertukoak diren zenbait lagun biltzen hasi ziren. Lantaldeak bere dinamikak, bere egitura finkotu edo bai, zituenean, sendotu zituenean, Topalabe taldea izena hartu zuen. Euskaren normalizazio prozesuaren gaineko kezka eta hausnarketak partekatzen abiatu zen lantaldeen dinamika, eta 2015 urtean, horrenbestez, argitaratu zuten beren lehen gogoeta partekatua, berrikasi eta berrikusi dokumentua. Bertan, euskalgintza ziklo aldaketa batean dagoela defendatu zuten, eta ziklo aldaketa horren azterketa egin zuten. Azken hamarkadetako irakurketa kritikoa edo egin zuten, batetik, eta bestetik ziklo berrirako gakoak izan zitezken estrategiak iradoki zituzten, ez? Eta, bueno, bost urte geroago, 2020an, pasan urtean, berrindartu eta jauzi txostena argitaratu zuten Topalabe taldeko kidek. Gogoeta berri honetan, euskaren normalizazioan jauzi sendo bat egiteko garaia dela, azpimarratu zuten, eta jauzi horretarako lehentasunezko eremuak zeintzuk dien proposatu zituzten, eraberean. Eta azken txosten honi buruz hain zuzen ere, entzungo dugu gaurkoan. Berrindartu eta jauzi. Eta horretarako, ba, nola ez, luxuzko izlari bi ekarri ditugu gurera, Topalabe taldeko kide dienak, Iñaki Martínez de Luna eta Jasone Mendizabal. Berez, aurkezpen beharrik ez dakate, pensatzen dut guztiok ezagutzen ditugula. Baina eta guztiz ere, saiatuko naiz pixkat, euren ibilbide profesionala labur-labur bintzat aipatzen, euren tamainako kurrikulumarekin ba, erraz ez badere. Baina dira, saiatuko naiz. Iñaki Martínez de Luna Gasteizen sortu zen, 1950-an, eta hizkuntzaren soziologian aditua da, bereziki hizkuntza gutxituen soziolinguistikan. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle izan da, eta hizkuntza eta soziologiarekin lotutako hainbat erakundeetako kide izan da, hainbat eratara. Eustaten, prospekzio soziologikoen gabineteko arduraduna, Iznet hizkuntza plangintza gradu ondoko zuzendaria, Oñamendi Eusko Entziklopediako zuzendaria, soziolinguistika klusterraren lehendakaria, Arrue ikerlerroko zuzendari, eta Euskaren adierazle sistema proiektuko lehen zuzendaria izan zen, besteak beste. Egun, Euskaltzain urgazlea da, 2015 ezkero, eta 2019 aurrera Garabideko lehendakari jardun da. Jasone Mendizabal altuna, Arrasaten sortua, 1968an, Euskaltzaren topaguneko egungo zuzendari orokorra da, 2001 urtetik. Enpresagintzan lizentziaduna da, eta pertsona eta taldeen coaching master profesionala dauka. Dakit ondo auskatu bote dudan, nire ingelesa fiskal magara da egun, baina dira. Iznet eta ekaten jaso du formazio soziolinguistiko formala. Euskaren erabilera sustatzeko askotariko proiektuen sustapen eta parte hartzean eskuratu du ezagutza nagusia eta bere ibilbide profesional ia osoa euskaltzaren mugimenduan eman du. Bere lehen urteetan mintzat, Arkon eta Arrasate Euskaldun dezagun elkartean. Aeden, alegia. Hau dira gure gaurko luxuzko bi izlariak, hortaz, besteik gabe, mila esker etorri zaeten guztioi, eta besteik gabe, Jasone, Iñaki, zuena da hitza. Mila esker. Eskerrik asko.
Eskarrik asko, luxuzko aurkezle Oskar, eta eskarrik asko zuei be, itzeleko eguraldi honeaz, ba, gaurko saio honetan gurekin egotia erabaki dozuelako. Egia esan hemen oso txiki ikusten gara, mai altua, aholki txikiak, eta bili gara ez zutik egin ez, bueno, ba, erosotasunera jo dugu, mozukua eta abarra be, ba, direlako apur bat, ba, zailtzen daben kontuak, eta nik esango nauke urte bete inguru dala, urte eta piku dala, 2019ko udazkenean, hemen beste ziklo baten egon nintzela, eta ordurako ja berrindartuta jauzi txostena, izten geunden, beraz, denpora asko pasada ordutik. Gure asmoa da, txosten mardul xamarra da, batzuk akaso irakurrita aukiko dozue, ez dugu guztia azalduko, txosten nagusia bi partetan banatzen da, berrindartu izango litzake lehen atala, hori neuk aurkeztuko dut, eta jauzi atala barriz Iñakik. Berrindartu parte hori horrek gehiago atzera begirako errepaso egiten dau, eta azkar samar pasauko dut, ez naiz asko geldituko, nahiago dugulako aurrera begirako gaietan gelditu, eta eranskinen parte babe dago, atal babe dago bukaeran, nun topalabe kide batzuk, euren izenean egindako lanadia, eta eurak sinatuta datozen, horietako bakarra aurkeztuko dugu bukaeran, ikuspegi sistemikoari buruzkoa, baguretzat taldean barritzaileen izan zelako, eta ba, ikuspegi honek gainera garai barri honetan, ez, pandemiak ekarritako garai honetan, ba, gakoak ematen dituelako eta ulertzeko gako barriak ematen dizkigutelako bebai, gero hitz egingo dugun zoru komunaren da bestelako gaien inguruan. Orduan, hauxe da apurtzat egitura, eta gero, ba, bukaeran hori, ia elkarrizketa baterako ematen duen ekarritako lanak. Bueno, nik uste dute topalabe taldea zer den ondo azaldu dauela Oskarrek, hortaz bakarrik aipatzea, bueno, bat txostengileak topalabe taldeko batzuk izan direla, beste batzuk ezin izan zuten parte hartu bertan, eta bueno, ba, egia da gero aurkezleen arabera, ba, gure erara kontatzen dugula, ez da? Bada nola baite gure artean ere zoru komon bat topatu dugu txosten honetan, baina gero matizak eta barra bakoitzarena dira, eta ba, lizentzia hori ere hartzen dugu, esango nauke eskuzabaltasun handiz lan egiten dauela topalabik taldeko kide bakoitzak, eta bueno, ba, entzun dugu Iñakiren kurrikuluman, netako bai dala luxua topalabe talde horretan parte hartzea eskola itzela izan da niretzat, eta bueno, ba, ikasteko espazio ikaragarria emateko bebai. Dudaik ez, orduan, bueno, ba, aurrekari badauka, gaur aurkestera bat ozena, berrikasi eta berrikusi, Oskarrek aurreatu duen moduan, eta ba, orduan aipatzen ziren hainbat gako, hemen gaurkoan igual, bigarren txosten honetan garatuago aipatuko ditugu lankidetzaren gaia, bereziki zoru komunaren gaia, eta diskurtzo, multzo, koherente bat behar genuela esaten genuen aurreko txostenean, eta horren gakoak, eta horren zertan oinarritu beharko gaunken bai gure diskurtzoak eta praktikak zoru komunaren eremuan dauden balio eta zere arituko gara. Orduan, bueno, bagu iztun komunitatetik abiatzen gara gure irakurketak egiteko, eta erdigunen euskara jende, euskara bizi duen, bizi nahi duen jendea da, ez da, komunitate horren muinean kokatzen dana, eta hortik begiratuta gure jomuga litzake, iztun komunitate moduan irudikatzen dugun helburua litzake, euskal iztunok aukera izatea bizitzaren edozein esparrutan euskaraz normal, lasai, eroso aritzeko, ez da? Eta ohikoa izatea jardun hori. Eta hori epe luzeko ametza danez, ba, txostenaren hasiera aipatzen dugu, ba, tarteko epe jomugakero formulatu beharra da, dagoela, eta gerora hitz egingo dugu honi buruz, iruditzen zaigu interesgarri izan litzekela UNESCOren hizkuntzen atlasen, ba, zera horretan hizkuntza zaurgarrien zerrendatik kanpo geratzea euskara, ez da, oin barruan dago, eta hori izan litzekela ba, 10 urterako helburu egokia. Ordan berrindarturi buruz zerraipatu, ba,
aurreko txostena landu genuenean ikusten genitun zera, ez da, zulo haundiak eta aipatzen genuen asko bidegurutzean, euskara bidegurutzean dagoen metafora hori, eta lubakien irudia oso adierazgarria da ikusteko, nolabait zubigintzaren beharra ikusten geuela adierazten genuen, eta ordutik, azken lau bosturtian, ikusi ditugu argazki barri asko, iruditzen zaigu, bai, euskalgintzaren baitan, bai erakunde publikoen artean, bai iruko ituna esaterako, hortxe ditugun argazkiak, ezaguna ditugu, 2017ko korrikan, Santiagoko zubian, kilometro bat elkarrekin egin izana, erakunde publikoetako eta euskalgintzako lurralde osotako erakundeek ez da, eta haren zera irudi simbolikoaren atzetik etorri zen euskaraldia, bueno, ez naz gehiago luzatuko honetan, baina ikusten duguna da egiteko erak eta dinamikak lankidetza sendo eta zubigintzaren eremuan ari direla, aritu direla aldatzen eta osagai horiek oso ona direla nolabait euskararen biziberritze prozesuan jauzi bat emateko. Zubigintzaren eta lankidetzaren eremu horrez gain, aipatuko geunke, badagoela beste eremu bat nun osabarriak ikusi ditugun, ero bintzat indarra hartzen ari diren bestelako mugimenduak, eta herrigintza egiteari buruz, gure gogoeta da, badagoela ikusten dugula egon litekeela herrigintza berri baterako osagaiak egon daitezkela, ez da, garaiotan. Atzera begira, hamarkada bakoitzak bere hautsi zuen, ez da, batean ikastolen zera, sorrera, hurrengoan administrazio publikoen ero ETB-ren sorrera, eta, bueno, hamarkada berrirako asmatu beharko geunke, ez da, beste jauzi bat emateko eremua, gure belaunaldi honek zer utziko dio hurrengoari. Herrigintza berria aipatzen dugunean, irudikatzen duguna da, nolait, eraldatzailea dian mugimendu sozialek, azken boladan, dan egitoriko zaigu burura mugimendu feministak, M8 gogoan garri hartan hartu zuen indarra, eta gerora nolait hori zelan zabaldudan gizarte osora, ero ekologismoak egual ez bere zera gorpuz oso batekin, baina bai adar ezberdinetatik nola etxean esaten digunez, gure zema alabak esaten digune, hori reziklatzera, ero hori zizu beraiek erakusten digute, eta bueno, badila adar gehiago hortik, eta ikusten duguna da hor nolabait balio sistema badagoela, eraldatzailea dian mugimendu hauetan, zeintzukin euskalgintzatik eta euskaltzaletasunetik ere bat egin genezaken. Orduan ikusten duguna da, mugimendu eraldatzaile hauek zer bilatzen dute, bilatzen dutena da mundu hobe bat, zelabait, etorkizun hobe bat nun hobeto biziko garen danok eta horiek nolai balio batzukin lotzen dituzte herritarrek. Zeintzu horretan, zoru komun hori interesgarria litzake, gure belaunaldi barrien etorkizuneko perspektiban, kokatua izan daiteen baita de euskaltzaletasuna. Eta, bueno, iruditxo bat ekarri dutona, txostenan esaten genuen, badirela, lau, hau irudikatu litzekela, lau zirkulo konzentriko, eta egizan, hori, apur bat, aspaldi datzitako txostena zan, da ez nabuen asmatzen lau zirkulorekin, nik ekarri dutena da apur bat, euskal gizartearen iruditxoa iru borobiletan, apur bat hizkuntzaren hurbiltasunaren arabera, euskara jende, euskaraz bizi dena erdigunean egongo litzake, euskararekiko positiboki posizionatzen dela, dana, zera, graduazio ezberdinekin bigarren geruzan, da irugarrenan euskal gizarte zabala, posia batzuk bizkarregonda eman da egongo dira euskarari, ero ez toa beraiekin, ez da, kontrakoak barne. Kontua da, hor nolabait mugimendu eraldatzailea, feminismoa, ekologismoa, arrazismoaren aurkako mugimenduak, eta beste hainbat, hauek aipamain batzu bakarri dira, zeharkatzen dabez, ez? Zera geruza ezberdinak, eta euren zirkulo propioa dauzkate, eta hor badauzkagu nolabait, balio sistema komunak eraikitzeko aukerak. Hor nolabait, euskal txaletasunak posizionatzeko beharra dauka, eta hor, nolai gure proposamena litzake balio sistema horietan kokatzeko gurutzak eta gehiago egitea mugimendu hauekin.
Eta, barkatu, atzera egiteko, olaxe, bai, bai. Eta, bi ikuspegi dira, bat alitzake, mugimendu sozial eraldatzaileen arteko gurutzake eta zoru komunaren proposamena eta bigarren alitzake gizarte zabalarena. Gizarte zabala badauka bere azpisistema propioak, begiratu alditugu gizarteak ikuspegi oso ezberdinetatik, eta euskararen eremuan balio sistema propioa dago. Euskara jendearen balio sistema ero hortik kanpo dagoenarena oso urrin dago. Oso ezberdina izan liteke eta guretzat funtsezkoa da, behintzat azken hamarkadatan euskal gizarteak egin duen apostuarekin jarraitu nahi badugu eta horretan gaude Topalabe taldean, da iruditzen zait hemen gaudenok be hortan egongo garela. Euskara guztiona da esaldi hori azken finean gauzatzen da, ba, hezkuntza sistema oso bat euskararen mesedetan jarri izan dela guztientzat, ez bakarrik tribuarentzat, ez da? Eta bardin irudikatzen dugu etorkizuneko ba, gure proiektzioa, euskararen ezagutza unibertsala izateko proiektzio hori ere gizarte osoarentzat proiektatzen dugu. Orduan ezinbestean gizarte osoan dauden gizarte zabal horretan dauden balioekin bat egitea eta nolabait beraiekin aingura horiek baliatzea ezinbesteko izango da, benetan eman nahi dugun jauzia emango bada. Orduan, bueno, barrutik kanpora eta kanpotik barrura elikatu beharra daukagula, hori da purtxo bat proposatzen den gogoeta, eta hemen nolabait bi zeretan laburtu dotena, ez da? Euskaltzalean egiteko alitzateke, beste dinamika eraldatzailekin partekatzen dugun zoru komuna ontzea, elikatzen ere laguntzea, eta horren gainean eraikitzeko egitasmo partekatua eta etorkizun desiratua baita ere. Eta barriz, iztun komunitateak gizarteko beste azpisistema batzuekin partekatzen dituen balioak identifikatu eta haren helburuak balioren arabera formulatzeko beharra ere badaukagu, hori zabaletik begiratuta, eta badaude, egot izeneko Jaurlaritzak egindako ikerketa, ero Nafarroan Xabier Erizek egindako Nafarroako diskurtsoen inguruan egindako lana, 2019koa dela esango nauke, badaude ikerketak eta hoiek etengabe, nolabait, antenak aukibarko ditugu, hoiekin konektatzeko eta gizarte zabala euskarara erakartzeko. Orduan, hoien gainean, zoru komun hoien gainean eraiki beharra daukagu, muina alde batetik eta gizarte zabala bestetik, eta gure zeralitzake azkenean horren gainean eraikitzea nolabait mundu hobe hori, ez da. Bueno, azken puntura joango nintzake ja honekin bukatzeko. Honetan guztian, ikusi ditugu zubiak, ikusi ditugu elkarlanak, eta egia da, badagoela boladan esango geunke, badaude baita be politikak, ez da, lankidetza publiko-soziala bultzatzeko. Esperientzia barria daude, eta gobernantza partekatu ero kolaboratibo berria ere guretzat oso interesgarria da, egia da, esperimentu batzuk egiten ari direla zentzu horretan, baina etortzen zait burura, aritzik usita, Euskal Hedabideen finantzazio sistema itunpekoa izateko, bueno, hasi da lan mai bat lanean. Badira beste esperientzia batzuk Tolosaldeko mai etortzen zait burura, eta erori da. Zoritxarrez erori da, ez da, eta gobernantza parketekatu goie badia benetan erronka ezinbesteko espada nolabait bermatzen hanka sozialaren lana duinki eta bernieti berdinara egiteko aukera oso zaila izango dalako. Orduan, hor daukagu erronka handi bat, baina aixea aldeko nolabait diskurtzotan horiek egin behar dira eta badira urratz batzuk zentzu horretan. Eta berrindartu garelakoan eta aixea kaldeko auki alditxugulakoan, nik lehen aipatu diot Iñakiri, esango dut zerbait eta aztu zait, eta esango dut dala, hau 2019an idazten bukatu geben, ez da? Eta gero pandemia etorri zitzaigun, eta egia da, hemen bidean, behin da barriro tentazio auki genezakela, barriro, COVID-ari, ezke aldatu da egoera, aldatu da egoera, bueno, gauza batzuk badira, eta egia da, horrez gain, pandemiaren eragina aipatu beharko genukela gaurkoan, baina bukaeran emango diogu horri apur bat ere bai espazioa eta elkarrizketa ere bai egoera barriari egokitutako galderen bueltan nahiko genuke kokatu. Ordan, bueno, barriro ez dugu COVID-a behin da barriro aipatuko, ez bada bukaeran.
Bueno, arratsaldeon, eskertzekoa da zuen presentzia, batez ere halako arratsalde batean. Bestetik, eskertu behar dugu topaguneari ere garai batean topagune dinamika sortu eta bultzatu izena. Guretzat, partaidea garen ontzat oso eskerroneko esperientzia da. Konfiantzarekin, lagun giroan, eztabaida sakonak eta aldi berean atseginak. Ez da momentu garratzik izan, inoiz, eta ja badira urte batzuk elkarrekin ba, lanean eman ditugula. Ezta. Eskertzekoa da ere aurkezleen alegina kurrikulumaren gainean zerbait txukune esateatik, baina nik beti pentsatu eta izan dute. Entzulei kurrikuluma bosta jola zaie. Baiz, importanteena da, hemendik aurrera zer esango duten, ezta? Eta ia horretan maila ematen dugun. Bueno, besterik gabe, hasiko gara, zein dira hurrengo pauso handiak? Bueno, ikuspegi sistemikotik abiatu behar dugu, ezta? Eta ikuspegi sistemikoak esaten diguna da, erabilera oro har eta kale neurketa kontuan hartuta eta inkesta soziolinguistikoa kontuan hartuta eta azkenean banda baten baitan mugitzen dela erabilera urtez urte, ezta? Eta hortik ateratzea zaila. Bueno, elementu batzuen aldeko alegina beste elementu batzuen eraginek neutralizatzen dute. Hori da, gaur egun euskaren inguruan egin dezakegun balantzea. Badaude hainbat indar euskaren alde egiten dutena, baina badaude beste batzuk kontra, ezta? Eta kontran, zer dago kontran ba? Ba, mundu globalizatua, mundu globalizatuaren dinamika. Mundu globalizatua aniztasunaren suntsatzailea da. Eta berdin ekologian edo berdin hizkuntzen kontuan, ezta? Eta hor badaukagu alde egiten duten artean, ba, berari asko euskalgintza instituzionala izan edo herri mugimendukoa izan, eta hortik ateatzen dira partaidetzazko hizkuntza politikak eta planak eta programak, ezta? Horrekin gizarte berrikuntza bat sortzen da kasu batzutan, segun agenteak nortzuk diren, eta besteen eskutik gizarte berrikuntza eraldatzailea. Eta hor, badaude neurriak eta neurriak. Dan aldatu nahi dutenak, edo dagoen hortan nola egiteko moldaketak egitearekin konformatzen direnak, ezta? Azken finean, batetik joan da edo bestetik joan da, euskaren etorkizun osasuntsua edo bilatzen da. Baina badago bide batezko euskalgintza. Zer dau? Ba, bide batezko euskalgintza da, euskararen arira beraien proiektu ekonomikotan edo besterakotan, etekin bat atean nahi dutenak. Eta izango litzateke hizkuntza politika eta plangintza teknokratikoa, ezta? Horrek ere azken finean ekarpen bat egiten du euskararen etorkizun osasuntsurako. Azken finean horrekin guztiarekin bilatzen dena da gizartearen aktibazioa. Kontua da zenbateraino lortzen den, ezta? Ikuspegi sistemikoaren beharra azkenean hortik abiatuz euskararen prozesu hortan palanka berri bat behar da jauzi esanguratsu bat eman ahal izateko. Kontua da nola non metatu behar dira indarrak. Estrategikoki nola jokatu behar da. Gure ustez euskal hiztun komunitatea bakarrik ezin du sistema osoaren funtzioa aldatu. Aldaketa sakona eta zabala da, eta beste eragile eta indar batzuen premia badago. Gizartearen implikazioa lortzea funtsezkoa da asmo horretan. Eta azkenian, lehen
Ba, zuk aipatu bezala, azkenean zoru komun bat bilatu behar dugu, bestelako agente eta dinamikaekin euskararen alde indarrak ere metatzeko, ezta. Estrategikoki gaur egun egiten dugun irakurketa eta nik uste nahiko onartua dela, bada jakitetik egitera, itzaitera, ezta. Hor badago erronka bat, eta erronka hortan arriskua da egungo zabaiak ba muga saiestezina hartzea belaunaldi berriekin, ezta. Non eman behar da jauzia orduan lan esparruan, azken finean eta Maialen Lujanbiok ba hemen zean korrikaren bukaeran esan bezala euskara gizartearen erdigunean motorrean jarri behar da, ezta, eta gaur egun bizigaren gizartearen muina dimentsio ekonomikoa da. Orduan lan esparruak garrantzia handia du. Lan esparruari begira euskara premiazkoa balitz jendeak euskaltzalea izan ala ez interesa jarriko luke hizkuntza gure hizkuntzaren alde, ezta? Lan esparrua dudari gabe, baina horrekin batera esparru ez formaletan ere. Hemen gainea gure taldean eztabaida izan genuen, saio batean baino gehiagotan, garrantzia zeini eman, batari, bati edo besteari, eta, bueno, azkenean, ba, adostu genuen biak zirela lehentasunezko esparruak. Gainera, pixka bat, bizitzaren aroei begira, bizitzaren ariari, kasu eginez, hor gazte helduak garai batean, bueno, aurretik aur eta gazteak direnean, aurrak eta gazteak badute hezkuntza gaur egun, ba, helduleku nagusi bezala, hizkuntzari begira, pandemiaren parentesia parteko, claro, eta hor, bueno, ba, gaitasun maila bat, ez hizkuntzaren dimentsio guztietan, batez ere ba, korpusaren aldetik zati edo elementu formaletan, hurbiltasuna, sentimentuak eta adierazteko bizipen propioak adierazteko igual hor kamuts gelditzen da askotan hizkuntza, baina bueno, bide importante bat ari da horrekin egiten. Baina, hizkuntzak ez du betetzen aurre eta gaztek dauzkaten bizi eremu guztiak. Aurre eta gazten bizi eremu nagusiak hasiera batean, aurra diren bitartean, familia eta hizkuntza, baina hortik aurrera, nera eta gaztea direnean, orduan ja beste arlo batzutara zabaltzen dira dudari gabe, ezta. Eta hor, baina Jone Miren Hernandeze, Jaime Altunak eta indako gaztekin egindako ikerketetan azpimarratzen dute kalea, azpimarratzen dute kirola, baita kulturekintza batzuk, musika eta sare sozialak, nola ez? Eta gero, pentsatzen badugu hezkuntzatik kanpo eta familia ardalduna izan ezkero, eta hau da gure gazte gehienen egoera, ez da, ba, orduan zer gelditzen zaie eremu ez formal horietan euskararantz biltzeko. Ba, ez nahiko genuken bezain beste, ez da. Eta kontuatu behar dugu bizitzan zehar hizkuntza sozializazioa beste sozializazio orokorragoarekin batera hizkuntza sozializazioa ere gertatzen dela. Eta aurra diren bitartean badute helduleku importante bat hizkuntza sistemaren bitartez, baina hortik aurrera helduleku horiek desagertzen zaie neurri handian. Eta orduan zertan sozializatzen dira? Ba, euskarak ez diren bestelako hizkuntzetan eremuen
eta gizarte transmititzen eta aurkitzen dutenaren arabera, ezta? Orduan, claro, horretan sozializatu ezkero nola eman jauzia berriz euskararantz. Eta jauzia litzateke gaztentzako eskaintza euskaraz izatea eta esponentzialki biderkatzea gaur egun dagoen eskaintza, ezta? Horrek beraien adierazkortasuna indartuko lieke, ze askotan esaten da, bai, badakite, baina mugatua, euskara mugatua duteka. Erabili ezean, ba, hizkuntzak badakigu, ze nola gelditzen diren, ezta? Lan esparrora pasata, azken finean, gaurko gazteak, hemendik urte gutxira, lan esparrora joango dira, ezta? Hor, gaur egun aurkitzen dutena, salbuespen batzukin, ez da oso giro euskalduna izango ere. Ez zaie euskara premiazkoa gertatzen lan mundura hurbiltzeko kasu gehienetan. Orduan, urrats batzuk eginda badaude ere, falta da hor helduleku importante batzuk. Bestalde, gazte lan mundura hurbiltzen diren gazteak gero eta euskaldunagoak dira, orduan badaukate oinarri importante bat. Bestalde, euskalgintzak eta aholkularitzak, euskarazko aholkularitzak eta badute eskarmendu bat lan munduan ere interbentzioak ba esartzen. Orduan badago badugu bide bat eginda. Kanpora begira ere, Europa mailan adibidez, ari da enpresa nagusietan aparteko garrantzia hartzen, environmental social governance, irizpideak, ez da? Orduan, ekologia, gizartea eta gobernantza mota berriak. Bueno, horiek, enpresa batzuk, hemen dauden enpresa batzuk, multinazional batzuk, euskara horretan, dinamika horretan, euskara ere txertatu izan dute eta txertatzen ari dira, askotan bertako enpresei aurre hartzen. Eta hori izan daiteke, bide batezko euskal gintzan gehiago sakontzeko, lehen aipatzen genuen euskal gintza peto-petoa etzen hortan, ba, gehiago sakontzeko eta indarre egiteko aukera, ez da? Ezinbesteko baldintzak lan esparrua sustatzeko behar ditugu. Eta bat akordio politikoa eta bestea gizartearen babesa. Zeratik, bueno, palanka nagusiak bilatzen hasi ezkero, palankak hiru eramotakoak izan daitezke, baina elkarri lotuta, eta lehen jasonek esan bezala, ba, euskara jendea, batetik, euskal gintza soziala, euskal komunitatearen aktibazioa, horrek eragin dezake erakundetan, instituzioetan, eta erakundek beraien aldetik euskal gintza instituzionala osatuko luketenak, ba, instituzioen eredua eta gidaritza. Araudiak, gainera politikoki eta gure sisteman erkidego hontan batez ere eta Nafarroko parte batzutan eta bueno, euskararen ardura hartu ezkero ere, ba, hori praktikara eramatea. Hori egi bihurtu alizateko euskara jendeak bultzatu behar du. Bestela ba inertziak eta zailtasunak eta bueno, orduan eta hirugarrenanka ba bide batezko euskalgintza arlo ekonomikoa eta ez formala, eta hor izan daiteke publikoa edo pribatua, entitateak, lantegiak izan, edo aisialdiko programak izan, edo eta horretan bai erakundek eragin dezakete, araudia sortuz, obariak eskainiz, adibidez orain ari da lantzen obarien kontua euskararen alde jartzeko.
eta eskaera eskaintza ere importantea, eta eskaera eskaintza bultzatu behar du euskara jendea. Azkenean, merkatuaren araua da, ezta? Eskaera egon ezkero, hainbat enpresak, entitateek, hasiera batean, asmo eta premia handirik sentitzen ez bazuten ere, hemen merkatu kuota bat egon daiteke. Eta bueno, horrela gizartearen aktibazioa bultzatuko genuke, ezta. Baliabideak pertika bikoitza behar da borondate kolektiboa, eragileen nahiz entitateen konpromisoa esan bezala. Eta beso tekniko sendoa. Abere, importantea da. Beso tekniko sendoa. Neurriko finantzaketa eta baliabidea. Ze, gaur egungo beso tekniko sendoa, Euskal Egintzako teknikariak edo barne, bueno, ba, hor finantzaketa eta baliabide aldetik egoera mugatuak pairatzen dituzte, ezta? Eta ez da berdin ohiko enpresa batean lan egin edo ba, euskalgintzaren inguruan sortutako lanpostu batzutan aritzea. Normalean ba, baldintza mugatuagoetan ibiltzen baita, ezta? Orduan hortik ze gertatzen da askotan profesional oso onak ba, beste lekutara joaten direla, ze dena daukagu bizitzeko ba, baldintza egokien premia. Eta bestetik, itunpeko formulen bidez egonkortuak izan daitezen beso tekniko horren inguruko baldintzak. Ez daitezela izan puntualak, aurten bai, urrengoan ez, egonkortasuna eta planteamentu sendoak behar dira horrega begira, ezta. Baita ere horrekin batera eta lehen aipatutako Europako giro batzutan eta puntako enpresetan susmatzen den edo praktikan jartzen den dinamikari erreparatuz, ba, enpresa pribatuen errealitatea aintzat hartzea. Zain da haien ikuspegia, nola ere egin ikuspegi hortan, ez da izango gure hizkuntza delako eta aurrera atera behar dugulako. Hori, enpresak edo kapitalak esaten den bezala ez dauka naziorik, ez dauka patriarik, ez da orduan ez dauka hizkuntzik. Ez bada eskaeraren aldetik onurak atera ditzakela ikusten ez bada. Bueno. Eta horraino nire partea. Bueno, ikuspegi sistemikoari buruzko aurkezpen honek, honi buruz lehenik eta baina aipatzea, Carmelo Ayestak idatzitako lana dela, eta Donna Meadows estatubatuar zientzilariaren lanean oinarritu zela, eta normalean Carmelok sarri ekartzen digu, ez da ohiko euskalgintzako pertsona, eta sarri ekartzen dizkigu nelako inputak. Ordan, bueno, esan ditugunak ikuspegi sistemikoari buruz ulertzeko ez bakarrik orain arte esan duguna baizik eta igual egoera berri honetan egin genitzazken irakurketetan eta lagungarri izateko irutzen zaigu merezi duela ba apurtxoak gelditzea gai honen inguruan. Bueno, hor ikusi alduguna da alde batetik argazkian euskal gizarteak eta sistema klabetan hitz egiten badugu, teoria honen arabera hori ja sistema bat izango litzake euskal gizarte sistemak, ze alegin egin duen azken bost hamarkadatan ba, euskararen bizi berritze prozesuaren alde, eta eskumaldean ikusten duzuena da barriz ba, euskararen erabileraren bilakara, ez da, eta hor urrundik ziurrenik ikusiko duzuena da egonkor gora bera txiki batzu badaude, eta uneko 10,8-tik gehienez, uneko 13,7-ra 3 puntuko aldea dago. Eta hori, ba, 89-tik, 2006-ra bitartean, ez da.
Eta bada zerbait, ba bueno, ba hemengo den denok beste zeo zer amestu genuen eta zer gertatzen da hemen, ezta zergatik gertatzen da hau eta nolabait ikuspegi sistemikoak zera Iñakik aipatu ditu arrazoi erreal batzuk gertatzen zaizkigunak eta nolabait zer oztopo topatzen ditugu, baina hemen teorikoki hau nola ulertu da planteatzen dena, bai? Hortaz, sistema izango litzake elementu interkonektatuen multzo bat, koherentziaz antolatuta dagoena, zerbait lortzeko, eta zerbait lortzeko hori helburua ero sistemarien funtzioa izango litzake, eta bueno, adibide moduan bali izan dugu igela, ba, igelak mugimendu asko egiten ditu, eskumaldera, eskerraldera egiten ditu, norabide guztietan, eulia harrapatzen du bukaeran kasu bakoitzean, ez da, eta bere funtzioa zein da bere helburua, ez litzake izango eskumara biratzea ero eskerrera biratzea ero atzeraka begiratzea da, eulia harrapatzea dagoen lekuan dagoela, bai. Orduan, honekin esan nahi duguna da, portaerari erreparatzen diola ikuspegi sistemikoak eta euskal gizarte sistemaren diskurtzoek ez dutela esplikatzen gizarte honen, sistema honen funtzioa, esplikatzen duena portaera da. Eta portaera da lehenagoko diapoan ikusi dugun erabilera egonkor mantentze hori, ez da? Honeko 10-tik 14-ra ia bitarte horretan. Eta hori da, begirada sistemikoak esaten diguna behaketaren oinarrian zeratuta. Eta, bueno, aprobat EITB Euskararen sustapenerako sortu zen, eta EITB baten nolai daukagu Euskarazko katea hori egiten dira aleginak Euskararen sustapenean aurrera pausuak emateko, baina sistema horrek zer egiten du, ba, ETB biren bitartez egiten duena da konpensazio lan bat, ez da? Eta aprobat hau zergatik gertatzen den ulertzeko, bada sistema horrek jada badauka funtzio bat, eta funtzio bada hasieratik gizarteak eman diona, funtzionatu behar duzu bi eratara. Eta orduan, ETB baten alegin txiki bat egin bada zerbait egiteko, ze joera dauka sistemak, badauka edo erreakzionatzekoa, edo konpentsatzekoa. Orduan, alperrik izango da, sistema honela mantentzen bada, eta bere funtzioa jarraitzen badu izaten, bi hizkuntzatan kate bana eskaintzea, pues bere horretan mantenduko da horrek sortzen duen nolabaiteko portaera ero bere barne mekanismoa. Eta ze aukera daukagu hau aldatzeko, ez da? Nolabait funtzio hori aldatzea litzake helburua, sistemaren funtzio hori litzake helburua, baina azken hamarkadatan proiektatu duguna termino absolutuan erabilerari dagokionez, izan da, bueno, ia pitxin bat gora egiten dugun, ez da? Ez dugu haragoko proiektziorik ero helbururik adostuta euskal gizarte moduan. Ez gabiltza euskara jendearen gogoetan zer dagoen ero erakunde bakoitzak zer helburu partzial jartzen duen, ez daukagu helburu partekaturik gizarte osorako, eta sistema baten ezinbesteko esan daigun eraldaketa bat eman dain sistema horretan ezinbesteko osagaia izango litzake funtzioa aldatzea. Eta hori egiten espadagu, etengabe konpentsazioak, erreakzioak eta barne mugimendu txikiak egongo dira, baina portaerak eta sistema horren errendimenduak ez du aurrera egingo. Orduan, erronka hortxe daukagula ikusten dugu, nolabait insistentzia, ez da, elburuarena, segero dispersatzen gara, eta gero bakoitza bere elburuarekin jarraitzen dugu, ez? Eta zeinetetan bakoitzenena normalean ez, oso argi daukagu, baina prozesu onelako elburu komun bat zehazteak ze indar izan lezakeen, pa sistema osoa aldaraztearen indarra izan lezake. Eta, bueno, aipatzeko baita be, ba, ez dakit urrengo ban dagoen, ez barkatu, aipatzea baita be, sistemaren teoriak di, bueno, esaten dauen beste gauzatako badala, sistema batek, alako baten funtzio bat aukitzetik, beste funtzio barri bat jartzen bazaio sistema horri, egiten duen ariketa da, motibagarria da. Osa, zerait, euneko 0,1 igoteko ez da mugitzen. Nagia da zentzu hortan.
sistemek behar dute motibagarria den aldaketa bat eta nahikoa indarra eta argia dena sistema osoarentzat. Ah, ulertzen dugu zertaz ari garen. Talen UNESCOren zera ez da, hizkuntza zaurgarrien zerrendatik ateratzeko helburua orraino heldu ginen gu, bueno, hau izan liteke, ezta? Onargarria gizarte zabalarentzat eta zentzua dauka eta horretan adostasunak lortzea lor genezake eta horren alde egin genezake ibilbide bat hau akaso luzerako helburua da. Baina gero egia da hori izaten badiozu herritar zera bati, igual forma zehatza erabilera klabetan, portaera klabetan ere ematea garrantzitsua litzakela. Eta horria eztabaidan sartzen ginean da nik nire usatik jarriko neuke, bueno, uneko 12an bagaude, 13an bagaude, bikoiztea bi hamarkadatan izan liteke motibagarria, izan liteke zera ba, sistema aldarazteko moduko helburu bat. Nik ez naukaukiko problemarik egia esan, ai, ba, ez gara heldu bikoiztera, baina 8 pontu igo dugu, ba, 5 hamarkadatan egin ez duguna. Zat, ez nioke neuk, eta hau da jasoteren zera, lizentzia hori hartzen dut hemen nagoela, badira, esan nahi dut, eztabaida honetan helburua jartzeko zera horretan tentazioa egin daigun ikerketa bat, baina ikerketak deskribatu egiten du, edo proiektatu egiten du dagoen txo hori, ez da? Eta helburu batek jartzen zaitxun martxan, mekanismoak jarri daitezen horren mesedetan, eta bueno, nik bigarren horretan sinisten dut. Orduan, UNESCOren zerrenda hortatik ateratzea bada, eta egon liteke beste formula bat, hau eztabaidarako zabaldu dugu, gure helburu bat, topalabetaldetik da, gure baitan dauden eztabaidak plazara ateratzea, eta horrekin aberastea, eta zerbait argia ikusiko balitz, ibilbide honetan, pues, hortik bide bat egiteko urratsak ematea. Bale, eta, bueno, barre mekanismoak zeintzu dira, portaera da garrantzitsua, erreparatzen badiogu Euskal Gizarte Sistemari, helburu funtzioa barria izatea eta zoru komun gizarte osoaren zera hortara bideratzea litzake beste osagai nagusi bat. Eta ikuspegi sistemikoa balio digu baita be, ba, etorkizuna aurre ikusteko. Gu gizarte moduan azpi sistema bat gara, ba, beste sistema handiago batzun baitan, eta haiek eragiten dute guan, horregatik, ba, zuk aipatu dituzu hainbat globalizazioaren eragin, eragiten digute bete-betean. Eta hor, gure funtziotxoak, seguruenik ez du nahikoa indar izango, espada konektatzen sistema handiagoen zera, funtzioekin eta datorrenarekin. Orduan, guari garen ariketa izango litzake, euskararen Euskal Herriko egoeratik, bai euskara kultura gizartea ekonomia teknologia gurutzatzen dien beste eremuetan gauza garrantzitsua gertatzen ari badira uneotan hoiei erreparatzea ikusteko benetan zelan eragiten dion gure sistemari horre guztiak eta bestalde ba gure lurralde honetatik kanpo ere Europa munduan gertatzen ari direnek nola eragiten dioten gure sistemari eta horren baitan lehenago egin dugun ariketan geuretik ba, sistema orokorretan konektatu alizatea. Tambien badau, zera perverso bat ez da, eta hauben ere zerako izango litzake. Esango nauke, ba, botere handia dauzkaten zerak ez da, elite batzuk ere, ikuspegi sistemiko erabiltzen dutela gero manipulaziorako nahi badute. Hori hortarako ere balio du, funtzio bat erabakitzen duzu gobernu batetik, ez? Kontrako zeran jargen ezak, nola erabiltzen dien tresnak hor dago koska ez da, hemen txamponaren bestaldea ere badago, eta hori erabiliteke funtzio bat nola baitalako baten gizarteratu, eta kaparra da eman, badakiten moduan, ez da, komunikabidekin dabarrekin, eta nola bai gizarte bat, gizarte batek hor kokatzeko sistema aldaraz iz. Orduan, kontuan hartzea gure gain sistemek ze aingura aukialduten guretzat onuragarriak gu hoietara igo gaitezen, bestela bere horretan geratuko gara, eta gero bebai aurre ikusteko arriskuak gauza bera. Ekonomia etorri gara, bai? Lan mundua eta ekonomia munduan zegertatzen dan, eta bueno, hemen alde batetik, bueno, hor dago Europar Batasuneko presidenta adiraziz, ez, zer nolako Europa, eta hori da, Europaren funtzioa zein izango dan argi adirazten digu, we now need to build a resilient, green and digital Europe. Orduan, resilientea
berdea eta digitala izango da etorkizuneko Europa, hauen zeran sisteman, eta, bueno, hortik, horrek nola eragiten digu, alde batetik, arriskuak baloratu, eta bestetik hor egon daitezken aukerak ere nola baliatzen ditugun, hor egongo litzake harik eta argi dagoena da, krisia batzurentzat dena, eta bueno, IBEX-ak zelan bera egin duen azken urtebete osoan, ba beste batzuntzat, kriston aukera da, ezta? Zoomek nola egin duen gora, edo pasadan astean Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatutako zera aurkezpen baten, langunek egindako ikerketa batea aurkeztu zen, Siadokeren eskutik, eta hor, euskararen industriaren balio ekonomikoa aurkeztu ziguten eta bueno pues bazen hezkuntzarekin lotutakoa, sormenarekin lotutako industria, dela kultura, komunikabideak, aisialdia eta bazegoen bat ba bestek berutza egin duten bitartean gora egiten zuena, ez? Ta hor dago euskararen itzulpengintza automatikoaren eremua, ero zera inteligentzia artifizialarekin lotutako guztia gurean ere gora doa. Beraz tendentzia joerek eta sistema nagusiek zer agintzen duten, pues, horrek asko esan nahi dau. Eta gero, pues, ikusten ari garena da, gaur egun dana pantailaren bidez egiten ari garela, telelanean ari garela, eta lehenago pantailatan baseuden gure aurre eta gazteak, pues, are gehiago azken urte betean, ez da? Eta horrek, nolabait, pentsarazten digu gure baitan adibidez topagunean, aixali sektorearekin gogo eta prozesu baten aritu gara, eta gurea izan da betik aurrez aurreko euskarazko aixialdi ezitzailea bultzatzea, garatzea eta edatzea. Eta nolabait, pantalla alik eta gutxien erabiltzea. Baina aldi berean, han daude gazteak, eta han espadago euskarak zeratatzen da. Eta gure baitako eztabaida hortan dau, igo behar gara nolabait guretako etzaia den horretara, eta erdibiderako puntuan gaude topagunean, esaten duguna da, bale, ba, erabili ditzagun teknologia berriak komunitate egintza egin alizateko aurreta gazte horiekin arrantzatu ditagun interneten, ero harreman hori sortu dezagun, gero aurreta gazten harreman errealak plazatan gertatu daitezen, ez da? Eta orduan, bueno, pues, irudimena erabili beharko dugula, inoiz baino gehiago hori da idea, eta ba, gure gonbidapena zelabait zuma zabaltzekoa izango litzak, ez da? Beste sistemek eragiten digute eta batzutan mehatxu direnak ezinbestean hartu behar ditugu gurera ekartzeko, euskarak horren beharra daukalako. Eta hementxe nolabait bukatuko neuke honen azalpena, eta apur bat, ba, egoera barriari lotutako galderekin utziko zaituzet, ez da, ia nola ikusten dozuen UNESCO-ren zerrendatik ateratzeko proposamen hori, ia funtzio barri bat adosteko gai horren inguruan ikusten ete dozuen egon litzekeela, ete litzeken bide bat eta zer nolako bideak ikusten dituzuen. Zer erronka berri, ez, guk lan mundu bat aixialdia identifikatu genitxun gorputz nagusi moduan palanka barri giza oindala urte bete, baina barriro antenatxoa jarri beharko ditugu, ez da? Eta zer barri, zera digitala evidentea da, zer gehiago da nolabait une honetan erabaki horra jauzi hori eman daiken, ez da? Eta bueno, ba, galderekin izten zaituztet, erantzun gutxi daukagu, gube ba, gure asmoa talde moduan aurkeztu genuenetik lehenaldiz txosten hau igazko uztailean iragarri genuen, bueno, etxaten genuena, orokorrean baliagarria da, baina ba, zuma zabaldu beharra daukagu, eta irakorketa berri bat egiteko lanean gabiltza. Orduan, bueno, ba, zuen idea eta zera guztia guretako interesgarriak izango dira, eta datorren irailerako eromintegi bat egiteko asmaukagu, ba, jente gehiagorekin, nolai, gai hauen inguruan gogoeta barriak egiteko eta bide berriak arakatzeko. Eta hoxe da, eskarrik asko. Bueno, ba, mila esker bioi, uste dut ondo entzuten zera, ez da, bai. Lehen, Iñaki gaipatu dit, bueno, zera, behar bada, kurrikulumak ez duela horren bestea dirazten, baizik, eta zera kasuten gaur ona ekartzeko, hori alaba da, ba, are gonbiatu luxuzko hauak eukiditu gorkuan, hortaz, ba, eskerrak ematea, denik eta bain.
Besteik gabe, ba, esan dakoa, ziko gara pixkat galdera erantzunetarako tarteakin, ados, hortaz, besteik gabe, ba, inolazko zalantzarik edo galderaik badakazue, altxazkoa, eta eramango dizuegu mikrofonoa, pentsatzen dut. Guk oso argi daukagu gurea ez dela doktrina, baizik eta hausnarketarako abia puntu bat, ez da? Eta, bueno, alde hortatik oso politxea litzateke zalatxak edo kontrako iritxeak edo ba, plazaratxea, ez da, gure txatere lagungarria litzateke. Bueno, nire gogoetatxo bat egingo dut bide batez. Azalpenetan ez dakit konturatu zareten, baina niretzat badago kontraesan bat, ez da? Bueno, bat potoloa bentsat. Eta da, bide batezko euskal gintza, bere printzipiok, interesak eta mugituta bada, horrek egungo sistema indartzera jotzen du, ez da? Eta hemen gabiltza sistema aldaketa, sistema nola baliatu, nola erabili bide batezko euskal gintza, hau da, interes pribatu hutsak, askotan ekonomikook, eta nola erabili ba, sistema aldaketa bat bultzatzeko, ez da? Interesatzen zaigu, ez zaigu interesatzen, nolaino den posible, bide hortatik joan da, bestea eskuratzea, edo noraino den kontra esan utxa, ezta. Nik neukoen badukate nolabait konflikto hori buruan, ezta, eta ez daukat erantzun garbirik. Ba, bueno, hotxe gogotatxo bat. Bueno, nik behintzat bai apuntatu dudala zalantzatxo bat, bueno, zalantza galdera bat, jason egi zuzendua, kasu honetan, lehen mintzatu zara pixkat EITB-ren funtzioen inguruan, pixkat oreka, konpentsazio horren inguruan, bueno, nahiko galdera orokorra da berez, baina zer rol izan barko luke EITB-ek gure etorkizuneko erronken baitan, eta baitare, ba, bueno, berrindartu eta jauzi txostenaren baitan, etorkizunera behira. Bai, bueno, nik ustot, bere helburua betetzea erdigunean jartzen bada, nik ustot gauza asko egin litzezkela, ni ez nasa ditua gaian, baina lehen mina da, euskara sustatzeko daukagun telebistan eta bebin, euskaldunak erdaraz jartzea lortzen duela, hori da lehen mina, esparru hainbatetan ez da, eta ja gazteak ikusten ditugu noen proiektu, programa horietan, pues are mingarriagoa da, orduan nik ez dakit, niri gustatzen zait beti, edo zein aldaketa, prozesu klabetan kokatzea ez da, prozesu klabetan izan liteke azgaitzen elebidun egiten, baina zentzua niretako kiko leuke, euskal kateak, euskaldunak izateak. Oin, ze prozesu egin behar dan, horra heltzeko, lehenik eta behin, euskaldunak ez gazteleraz jarri, beste zera politikak izan litzezke, ematen dian emankizun, demagun filmeak eta ikusentzunezkoak eta bar, ez itzuli gaztelerara, jatorrizkoak jarri, azpitituratu euskaraz, eta ibilbide baten euskara utzez, ero elebiz, ja ez nazain zera, ez naz hausartzen noiz nola hori kudatu beharko litzakeen, baina horrutza joan beharko lukela, nik ez zindote irudikatu beste erabaten. Bai. Eta, bueno, ba, hor edukitaz behitzen egin lik ez, eduki ematen dian ETV baten, eta oso telebista ikusi, gutxi ikusten dutela itortu behar, oso, gutxi, beraz, hankaz hartu neike lepora nio, baina zera, edukien tratamentua hortik hasita be, ez da? Hizkuntza irizpideak eta tratamentua bera gaur egun, pues, ba, badakigu zer ematen dan ETV baten, da zer ETV bin gauza importanteak. Orta, bueno, ez dakit, zuk igual... Bai, burura datorkit Euskal Herriko Unibertsitateko uda ikastaretan antolatu zuten ba, zea bat, ikastarotxo bat, edabideak eta euskara ez da.
eta parte hartu nuen saioetako batean hizkuntza politikako sailburu ordeari halako elkarrizketa bat egiten. Eta planteatu nion egoeratako bat zen EITB gehi ETB bat gehi ETB bi edo ETB bat versus ETB bi. Eta tuit bat aurkitu nuen, zalantza hori zuek plantetutako hori bera kaleratzen zuen eta tuit horrek zeukan buruzari naiz, baina 41 errepikapen eta 70 bat like. Ezta, orduan, bazegoen kezka horren inguruan. Hizkuntza politikarako sailburu ordeak, esaten zuen, ETB bat gehi ETB bi lortu behar dela. Eta berak aipatuta, propio aipatuta, esaten zuen, elkonkiz adibidez, hor azpitituloak eta ez dakizar, gaina partaide gehienak euskaldunak dira eta ez dakizar, Elkonkiz oraingo zean jarritzen du beti bezala. ETB bi atzo bertan zegoen saio bat eskola batean ume txikiekin, 5-6 urteko umeekin, sarrera izan zen saio bat ezitzailea, ez naiz gogoratzen zertaz. Sarrera saioaren zuzentzaileak euskaz agurtu zitu numeak, egunon hemen ez dakizer, y entonces, como veis, bla, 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 bla. Ostra. Eta hor gaude euskara jendea. Nik ez dut kanpainik ezagutzen nun eskatzen den EITB bin euskara txertatu beharra. Eta tuit eta, sare sozialek eskaintzen duten potentzial guztia horren zerbitzuan jartzea. Eta aipatzen ari gara, ETB bi, baina berdin aipagen ezake Eroskiko edo Korte Ingleseko zerbitzuak berdin zait. Hala, euskara jendea bada masa handi zabala, eta aktibatu behar da planteamendu ongi diseinatutako, ez astakeritan hasita, baizik eta ondo pentsatutako, ondo diseinatutako kanpainetan, eta kanpainek kriston eragina dute. Ez badugu sinisten ere hasiera batean, kanpainek pisu handia dute, erakunde edo elkarte edo talde horren arduradunen aurrean. Hori da azken finean eskaera eta eskaintza. Askotan gauza funtzionatzen dute inertziaz. Eta administraziopean dauden erakundeak eta inertziaren pisua izugarria da. Zaila da gauzak aldatzea. Baina baldin bada palanka bat halakoak aktibatzen eskatzen duena edo aldarrikatzen duena, nik uste harinago egingo lirateke moldaketa horiek. Mi esker, bioi. Beste zalantzaik? Bai, goiatz. Lehenago eta egin eskerrik asko gogoetagatik, ni behintzat gehiagoren guran geratu naiz. Aprobetsatuko dut, ETB eta hezkuntza lotu dituzuela, hausnarketa bikoitza egiteko, bata, bitxia bada ere, sistema honetan, administrazio honek, euskara maila altuagoa egiaztatzea eskatzen du EITB-en lan egiteko, irakasle izateko baino. Eta hori horrela da gaur, EITB-en gainera egiaztatu egin behar da prozesuan bertan, eta hezkuntzan nahikoa da duela 50 urte zebat atarata. Ez dago zertan egiaztatu prozesuan,
prozesua bera gaztelaniaz egin daitekelako oso osorik. Eta hori esan da, eta hezkuntzara bueltatuta, zenik zerbait badakit hezkuntzari buruz da eta gutxi dakit. Alde batetik, iruditzen zait, aipatu duzue, sabaia esote den orain gauden egoera, iruditzen zait, ez diogula garrantzirek ematen, azkendeko 10 urteetan, 2010-2011 eskero, hiru L esperimentazio markoa deitzen den prozesuari, ez da. Isabel Celaak jarri zuen abian, eta hiru L marko horrek esartzen du euskarak, ingelesak eta gaztelaniak, 20%-a izango dutela hezkuntza arautuan, eta gainerako 40%-a libre eskainiko diola, edo dagokion ikastetxeak nahi duen hizkuntzari. Horrek berez dakar, D eredua baino gutxiago izatea, proposatzen dena. Nik dakidala, 10 urtez indarrean dagoen marko horren valoraziorik ez da egin. Ez dakit zuek dakizuen, baina ez da egin. Baina jarraitzen du. Jarraitzen du. Eta jakin beharko genuke, egin beharreko hausnarketetako bat izan beharko litzateke, ez ote garen atzera egiten ari. Eta mantendu ezkero, ez ote dugun atzera egingo. Hori bat, eta bestea, labur-labur, lan arloari buruz, lan arloan euskara txertatu behar dela, aipatu duzue, bueno, gaur izan dut Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Departamentuaren parlamentuko informazio eskari baten erantzunaren berri, Rebeka Uberak egindako informazio eskari izan da, eta horretan Hezkuntza Departamentuak onartzen du lanbide heziketan A ereduko ikasleek ez dutela euskararik. Bat ere ez, ez dago ikasgairik, eta ez dago modulorik zikloetan, A ereduko zikloetan, euskaraz egiten denik. Horrek esan nahi du, gutxi gora bera, lanbide heziketako 4 ikasletan 3 ez daukatela euskararik, bat ere euskararik ez. Eta horren osagarri, nik Arabako egoera ekarriko dut Gasteizen gaudelako, duela 10 urte erdi mailako lanbide heziketan Araban 6 ziklo zeuden euskaraz, eta buruzari naiz, 129 ikasle. Hiru ziklo euskaraz, 129 ikasle, 6 gelatan. Aurten, 2021-an, zikloek ez dute gora egin, 6-3 pasagara, ikasleek ez dute gora egin, 129-tik 124 pasagara, eta gelek ere ez dute gora egin, 6 gela baino ez daude, lehen gehiago zeuden tokian. Hau da, 10 urtean, lanbide heziketak, Gasteizen, Araban, D ereduan atzera egindu. Gero eta ikasle gutxiago dago, gero eta ziklo gutxiago eskaintzen da. Aldi berean, tarte berean, DBH-en, D ereduan, bikoiztu eginda. Araban, ikasleen kopurua bikoiztu eginda. Badago utxune itzela, badago jauzi, itzela, D ereduan, DBH D ereduan bukatzen duten ikasle kopuruaren eta lanbide heziketan D ereduan egiten duten ikasleen artean. Zein da arazo sistemikoa? Hezkuntza Departamentuak ez diola erantzunik eman. Ez 4. Lanbide heziketa plangintzan, ez 5. Zein izango litzatekeen gure lana? Ba, aurten tokatzen den 6. Lanbide heziketako plangintzan, benetan, utxune, erronka, premia den horri erantzun bat ematea. Eta uste dut, ez diogula garrantzi nahikoa ematen, ez iruele esperimentazio markoari, ez lanbide heziketan euskarak utxaren urrengo duen pisuari. Eskerrik asko. Hanik uste dut. Zeure artikulu baten irakurrita jakin nahuela honen barri, orduan, eta usteote aipamena egiten da motx-motxian lanbide heziketaren gaiari buruz, heziketaren ere muan gai hau bada, eta gero etorri berrien arrerarako, dauzen zaitasunak, eta
eta horrek ekarri duen problematika barria ere, ba, ikaragarria ida. Egia da, hezkuntza sistemak funtzionatzen ez badu, berak bakarrik ezin du, baina funtzionatu beharko luke eta zulo asko daudela, nik hori konstatazio hori alaxe dala besterik ezin dut esan, eta azten bagara hola, eremu errepasoa egiten, ba beste batzupe agertuko dira, baina hau bada kezkagarria, eta hezkuntza sistemako eragileak eta ikastolen elkarteko lehendakaria lehen Koldo Tellutetik lehen aldiz entzun nionean etorkinen eraginaren zera, ez daudela nolabai baliabideak horri guztiari aurre egiteko, eta ze eragina egoten ari izan ikasgelen baitan, pues bai, badaukagu beste erronka bat gehiago. Lanbide zaketarena da nik ezot ezagutzen, ez dakitzuk ezagutzen dozun, barruko valorazio sistemak nola egiten dien, baina plangintza berri baten atarian bagauz, oso egokia litzake, ba, kontu horiek eskatzea gerokoaren oinarria jarri aurretik ez da. Nik partekatzen ditut bi kezka horiek, dudari gabe, ez da. Erantzunik ez daukat, kontua da nolako palankak baliatu behar ditugun hori mugiarazteko, ez da. Eta lehen esan dakora hueltatzen naiz. Non dago euskara jendea, non dago euskaldun, euskaltzaleen komunitatea? Bagara kopuru handi xamarra, ez da? Zein da gure jarrera, gure kezka, gure aukera, halako gabezien aurrean? Arratsaldeon, eskerrik asko, bueno, uste, hainbat puntu interesgarri, bota dituzu betela. Nik aspaldian daukadan kezka bat nahi dut pixkat konpartitu, ez? Eta bota denarekin ere uste dut lotua badoala, ez? Batetik ikusten gustatu zait hori, ez? Aipatu denean ikuspegi sistemikoaren ideia sentsazioa badudalako azkeneko urteetan euskalgintzan bereziki ari garela segurazki ba, datuek ere horretara eraman gaitu delako, ez? Erabileraren inguruko kezkak eta bar oso zentratuta euskal hiztunengan. Ez? Eta, euskara jendea, azkenean neurri handi batean barrura begira ari garela, ez? Eta hor nola aktibatu eta nola eragin eta pixkat zurrunbilo horretan. Baina eta hori beharrezkoa izan da ere, badut kezka ikuspegi sistemiko horretan, nolabait euskal hiztunak ez direnak gure begiradatik kanpo utzi ditugula azkeneko urteetan, ez? Eta hor hori badela ere bai egoeraren parte handi bat, ez? Ze harreman ditugun, nola erakartzen ditugun, hor hainbat kontu, ez? Eta zentzu horretan niretzat garrantzia handia ematen diot, nolabait, eta sentsazioa badut, gure helburuetatik kanpo kokatu dugula nahi gabe akaso, baina euskararen ezagutzaren unibertsializazioa. Ez? Erabileran eta sartu garela, baina ezagutzan ere, oker ez banaiz, beste lainak zuzenduko diazu, baina 91tik ona Euskal Herri mailan, hori bai, baina 6 puntu edo, ez, holako zerbait egin dugu gora. Eta gero, igo dien hori ere, ze lebitasun, ze euskara gaitasun dagoen, eta horreta bar, aipatu dituzu benekin lotuta, soilik hezkuntzan ezin da utzi, euskaren ezagutza edo ez, horren zabaltzea eta bar, eta hor beste indar batzuk ere lagundu eta indartu behar dira, baina hori, ze punturaino, usten den dena, utzi dugun dena, hezkuntzaren gain, eta hor egon diren ere utxune guztiekin, baina gero helduaroan eta bar, ez? Ikuspegi sistemiko horretan azken finean, hori, euskararen ezagutzaren unibertsializazio hori gabe,
Ez ote garen, ba hori, ez? Jarri zuten irudi horrekin, etengabe beti, arroka hori betik bultzatzen, eta beste guztia bai lagunduko du eta indartuko du, baina azken finean euskaldun guztiok badakigu, hegoaldean gaztelaniaz, iparraldean frantsesez, osea ez dago eremu bakar bat ere euskaldun bat elebiduna ez dena, eta hortaz eskaintza eskaria, ez, ideia hori bota direnean, eskaintzarik ez balin badago, nahiz eta eskaria egon, beti okiko dugu beste aukera bat, ez, gaztelaniaz edo frantsesez, orduan unibertsitalizazio hori gabe, ze eta hori helburuetako bat izan gabe, edo ez badugu nolabait mai gainean jartzen, eta soilik euskara, euskaldunon harreman horietan eragiten balin badugu, ba hori, hausnarketa hori, sentsazioa dut, zailtasuna handiak eukiko ditugula aurrera egiteko, soilik nolabait modu horretan, edo behintzat helburu hori ez badugu ere mai gainean jartzen. Bai, bueno, jakina desiragarria da euskaren unibertsalizazioa, hori zalantzaik ez da, eta seguruenik hezkuntza sistemaren zuloak gora bera, ba, askoz euskaldunagoak izango dira etorkizuneko zerak ez da. Nolait, horrutza badator etorkizuna, taldi berean ez diogu uko egingo helduen euskalguntzeari ezinbesteko izan da orain arte eta izango da aurrerantzean ere. Kontua da ze motivazio, ze helburutarako jende horrek ikasiko duen euskara ero eskolan, ero euskaltegian. Hori da funtsezkoa, ze bada azterketa egiteko, funtzionaria izan nahi duelako, ero bada, eske, esto va en serio, eske los vascos han empezado a hablar vasco, o sea, ze ezberdina dan. Eta kontua da norbanakoengan ezin dala erori hori. Guregan beti eroriko da hemen kontzientea eta militantea izan beharko da euskara jendearen muineko. Hor ez da ueltarik, baina ezin da zama hori norbanakoarengan jarri. Zelait, baldintzak sortu behar dira helburu bat barrietarako eta horrek eskatzen dituzten mekanismotarako lan munduan niri anedotatara joango nazenik ez da gat erantzunik besta, ez? Baina zuri entzun da, ze sortzen zaidan, ez? Ze erantzun mota sortzen zaidan. Euskaraldiaren baitako, oso txikiak, ez da? Eta pandemia garaian egin genuen bigarren edizioa, eta bueno, ba zen inundik inora, eldual izan nahiko genuken lekura, baina zera banketxe, zera haundi baten feedbacka bukatuta gero, eta esaten zigun hango teknikariak, 2005-etik itzarmen aukita Jaurlaritzarekin, ez, bueno, ba, eskola plana egiteko eta uta beste, barruan etzela ezer mugitzen eta alako baten goiti bera, oza, funtzioa zan, parte hartu behar duzu, bai ala, bai, oza, izan zan, ariguneak sortu behar dituzu, eta sortu zirela barruan, eta izan zan, nolabait, oza, oso kalzadorearekin, baina nolabait, goiti bera etortzen zaizun, hori ere behar dugu jakina, oza, behar dugu hori, kontua da, estrategian hori txetatu behar dugula, eta ezin geinkela prisarekin abiatzen bagara honetan guztian, erreakzioa kontrakoa segituen etorriko zaigu, handik espada hemendik, ete beren kontua, nola jokatzen dugu partida hori, nik ez dakite estrategian jokatzen, baina ikasgai batzu badauzkagu hemen, buruz aritu behar dugula piezak mugitzerako orduan. Naiz eta eskubide osoa daukagun, ez da arrazoi osoa daukagun behar duguna da irabazi. Bai? Eta universalizazioari dagokionez jarraitu behar dugu horretan doanekoa izatea beharko litzake zalantzarik ez daukat eta hortan inbertitzea eta bien bitartean ez zaie egon jakina. Erabilera da motivaziorik handiena, jentea euskaltegien apuntatu dain, ero ikasle batek azterketarako ez ezik bizitzarako ere erabilide esan. Hor daukagu bizitza da, zure gozamenerako zera eta zure beharrerako lan mundua, ez da? Horregatik, gako horiek, gertatzen dena da, dana ezin dela esplikatu, ez? Lehentasunak jartzen ditugun momentuan, eta erabileraren sistema horretan beti dago motivazioa eta ezagutza. Hori behar dugu, baina zai geratu gabe. Etorriko da atzetik, erabilaren atzetik.
funtzio hori benetan erabakiko baliz, benetan ETB2 euskaldunduko baliz, benetan enpresa honetan eta erakundeetan, ja ez euskara sailetik baizik eta erakunde oso moduan honelako jauziak emango balira, ez da? Ez da, en serio, ez? Hori da, nik baten bat entzun nion, eta horre funtzio nauko luke, nire iritzian. Igual oso idealistan azbe bai, baina baikorra izatea besteik ez zait geratzen. Osa, hemen egon nahi badu duintzat, ba, aurrera. Iritziak iritzi, ez dakite zuri erantzungo dizudan, Asier, baina nik impresia daukat euskal gintza oroar, bueno, batetik, oso importanteak eman dira, bai unibertsializazio orantz, bai euskal gintzaren indartzeaz eta prestakuntzan, eta bueno, horretan ez dauka zalantzarik. Aldi berean, emaitzak ikusten dira, adibidez, Arabako lautadan, emaitzak ikusten dira, ezta. Gure aurkezle jator hau lautadakoa data, ondo daki hori. Eta, bueno, baina horrekin batera, impresioa daukat, euskal gintza eta euskara jendea ezitua gaudela, eta esparru batean mugitu izan garela, kezkatu izan gara, lan egin dugu, eta ez garela jauzirik eman gizarte osora. Eta horrek nekea ekartzen duela berarekin. Azkenean betikoen artean, azkenean betiko leloekin, azkenean betiko eta jasonek esan bezala, ba, franja baten baitan mugitzen da erabilera eta hortik atera ezinik eta bueno, horrela jarraitu ezkero hori frustraziora jotzeko, frustrazioan jotzeko arrisku handia dago. Orduan, zeratik ez dugu diseinatzen beste planteamentu bat, hemen aipatzen ari garen arira, gizarte osoa da jauzi eman ahal izateko. Segurazko, horrek ba, biziposa emango digu batetik, aleginen ba, balioa, ospen marretok da bestetik, hor dauzkagu korrika, hor dauzkagu euskaraldia, horiek dira gizarte osora zabaldu diren ekimenak, baina horiek bezalako gutxi. Ez dakize kate umentzako euskara jartzea, kanpaina txotxiki bat, ez da ia inor enteratzen, euskal gintzan batzuk, eta euskal gintzan batzuk ez, eta hortik kanpaino errez, klaro. Eta horrela danekin. Ez da garaia eta unibertsalizaziorako bidean gaudela, ez da garaia planteamentu unibertsalagoak egiteko. Besteik dakagu. Bueno, ba, bestela, hemen utziko dugu galdeetako tarte hau. Oraindik, bueno, amaitzear gaude, baina oraindik ere jaso, bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea, pentsatzen dut guztiok badakagula zer prozesatua, ze hausnartua, ez? Datozen egunetarako, oparo xamarra izan ditugu azken bi orduak, ordu terdia. Baina bai, joan aurretik, jaso nahiko genituzken, zeuon, bueno, saioaren inguruko ideia pare baten zuen iritziak. Horretarako zerbait on utzi badigu pandemia honek izan da, ba pixkat ikasi dugula tresna teknologikoak edo kudeatzen, ezta? Eta horretarako, bueno, beharko nuke ordenagailua, ez dakit mugitu alden. Jarri hemen. Bestela, aldatuko naiz jaso honekin. Esan bezala, bueno, eskatuko dizuegu datorren dinamikarako edo zuen iritzia jasotzeko hartzea zuek nork bere mugikorra hartzea eta sartzea
oain erakutsiko dizuegun web horrien. Ados? A ber, ia asmatzen dudan. Present. Bale, erdo. Bertan, pantailan ikusten duzuen moduan, goikaldean agertzen da esteka bat, menti.com, alegia. Hortaz, eskatzen dizueguna da, bertan sartzea, eta eskatuko dizue webguneak kode bat sartzeko. Alegia, orgoian agertzen dana. Behatzi, bost, iru, bat, bi zazpi. Ados, bertan, pantailan ikusten duzuten galdera edo, bueno, galdera, proposamena edo formulazioa agertuko zaizue, eta ikusten duzuten moduan eskatuko dizue bozkatzeko. Ados, hortaz, nork bere iritzia bota, ja hasiera agertzen lehen darizikoak, ados? Hau beste gabe, esan bezala, zuen iritzia jasotzeko. Bueno, erabat ados horrek irabaziko duela ematen du. Bai, jakina. Bueno, ematen du. Ematen du. Ia, erabateko adostasuna. Bueno, nahiko adose bai. Bueno. Itxingo dugu pare bat segundu eta hurrengo eta bigarren galdera pasatuko gara. Dos, bi galdera besteik ez dira. Ederto. Bueno, ba, bigarrenera pasatuko gara. Ze irutzen zaizu, bi hamarkadetara begirako helburu gisa, UNESCOren atlasean euskara hizkuntza zaurgarrien multzotik ateratzea. Bizkori bili zarete, lehendabiziko egokia heldu zaigu. Ja, teknologia berriekin aritu xamarrak. Bueno, aski erantzun jaso ditugu. Bale, bueno, besteik gabe, mila esker zuen erantzunengatik. Oain amaitzea goazela, besteik gabe, gaurko saioa amaitutakotzat jo dezakegu, baina bai joan aurretik gogoraraztea, bueno, hasieran esan bezala, lau saioko zikloa da hau, bi egin ditugu, hau hiru bigarrena izan da, eta hortaz, bi ditugu aurretik. Hirugarren saioa apirilaren 20an izango dugu, soziolinguistika klusterretik Maialen Inarra eta Cesar Martinez izango ditugu gurekin, herritarren hizkuntza aktibazioa sustatzeko gakoak partekatzeko partekatuko dizkigutenak. Ados, hori izango da hirugarren saioa, esan bezala apirilaren 20an, eta data gerturatu ahala, pentsatzen dut Manuelek bidaliko dizuela informazioa. Ados? Eta laugarrena izango da, zeratan izango da, maiatzaren 25an, eta azken hortan Gasteizeako eredu izan litezken Arabako beste esperientzia komunitario batzuk ezagutuko ditugu. Horretako eukiko dugu gurekin Gartzen Garaio, Aiaraldeko ekintzen faktoriatik, eta Lautadako Euskaren komunitatea, Jon Ruiz de Pinedo, eta bestetik Markaidazue, bai honi berriro aguantatu barko nauzue. Hortaz, ba, bueno, esan bezala, data gerturatu ala, ba, botako izuegu bestelako informazioa, baina, bueno, onaino, beste gabe, mila esker etortzeagatik, eta, bueno, ni behintzat, emango nieke txalo bat gorko aurkezlei. Mila esker.